Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongi etorriak Ur eta Lur saio honetara. Gaurkoan lehenbiziko atalean Iruritako Zaldubi poligonora joanen gara eta bertan Arozberrin Jesus Urrutiarekin egonen gara. Berak azalduko digu Silotite markako plastiko aurten nola heldu den, ze ezaugarri dituen eta baita ere nola ez, Arozberri enpresan zer eskaintzen duten. Ondotik Baztango daleko hondakin teknikaria den Mire Meokirekin egonen gara eta berak bereziki pixko bat organikoa kudeatzeko ze berrikuntza gehitu duten azalduko digu, eta azkenik saioari amaiera emateko sindikatuaren atalean Gipuzkoako Enba sindikatuko Xavier Iragolarekin egonen gara. Saioaren hasieran esan bezala, gaurko honetan lehenbiziko geldialdia Arozberrin egin dugu, badakizue Iruritan hemen kokatzen dela, Iruña sarreran ere, arre ondo hortan ere, eta gurekin nola ez, Jesus Urrutia dugu, urte unitz sektorean lanean, esperientzia handiko gizona, eta Jesus, gezurra ematen baldin badu ere, berriz ere hemen gaude, urtea ziztu bizian pasatzen da, eta ja poliki-poliki guendikan fresko egiten du, baina eguzkia ateratzen hasi du, eta horrek seinale belarra mugitzen hasiko dela, eta hortarako belarra egiteko eta prestatu behar gara. Eta prestatzeko, noski, silo boloak egiteko, ezinbestekoa da plastiko on bat izatea, eta horretarako Silotite markako plastikoak saltzen dituzu zuek, baina pixko bat gaian sartu aurretikan, ez dakit zer nolako egoeran zaudete lehen sektorean, pandemia dela eta gauza bat dela eta ordezko pieza direla eta gauza asko garestitzea dela eta zer balorazio egiten alduzu zua, bintza zuen partetik zuen esku dagoena, beti bezain ongi eskaintzen duzu ez? Bai, lehenbiziko duzera ditu prezioak eta marginak edo eta gehiago ajustetu, denen artean hemen dira ateatzen garen. Aurten dugun arazoa handiena da, produktu gehienekin bezala, alde batetik goratu direla prezioak eta beste aldetik produktuik ez dela. Horten hasi gara bile bete lehenago, ja fabrikatik ezten zakuten, muitzeko, porque materia prima falta zutela, eta orduen erosketak albezien aster eskatzeko, hori duen arriskoakin. Zeratik eskatzen bat duzu produktua, eta hori garezi, eta guazien benzatu, jausten dela irulebuten buren. Ordena pasatuko, baina pasatzen ardena, guretako kalte gorri izango zen bai. Baina, bezteletik zerbizu hori eman behar da. Behar behar da, dezerak ez dute pensatzen bolan, baina gero behin belarra azten dela, o demora txarriten badu, turko dira bila eta ezparin medaukago, ez digu servizio hori ematenaz. Bai, orduan zuek aurten aurreikuspen bat egin duzue, eta hemen ja baguzue biltegia momentuan estok bat ere, Silotite, azkenean badakigun markek, marka askok ja konfiantza bat ematen dutela, eta garbi dago ez, Silotite markako plastikoa, boloak, silo bolo horiek egiteko, bezeroa badaki garantia bat dela ez. Hori garbi duzu zuek ere ez? Bai, betitik zen lehenbizikoa hasi zena, lehenbizikoa teknologi berri ezartzen dituenak, eta beste fabrikak ikusten dugu, kopiatzen dutela. Bakarrik kopiatzen dutuko, nire bir urte, eta produktu hon bat atraktio, beti lehenbizikoa hasten dena beti badu aurrera pena ez dela. Eta horregatik konfiantza handi edukago. Beti garestixago izaten da, baina nik beti ezten dut, bola batean azkenean zentimo batzu diret, urte azkenean egun euroko batekin dutenak bortzegun bola, egun euroin gauze da. Orduen batzuten hobeda segurtasun batekin nahi du, garantia batekin, produktu hon batekin, eta testatu den produktu batekin. Bai, Silotiteen kasuan azkenean esperientzia handiko marka da, eta hemen ere berrikuntzakin dire, ez? Horren dela urteko atero jasi izenetik momentuan eskaintzen duen produktuan aldea handia da, eta aldea handia, azitaia neurriak adibidez, ez? Ezagit momentuan ze neurrekin lan egiten duzuen. Bai, hemen kostatzen da, sartzia, gehien dian nahi izaten du, oitibos mikro izaten du, loditasun ez dara. Horten editen ogeito eta bikoak, eta produktu honak dira. Produktu honak dira, zeratik egiten dituzena da, prentsatu aurretik, oza da, kalidea bera du, kantidea bera, baina da, prentsatua, bai? Horten prentsatzen duelaik, oxigeno gutiago pasatzen da, barruko aldera toren konservazioa
hain ona hobia egiten du, bai? Bai, kostatzen da jende pixkat esplikatzea hori, bai. Bai. Bai, jendea jakin bardu, ez? Azkenean silobolo bat egiten delikan, ez dela helburua bakarrik tapatu eta itxuraz tapatua geratzea, ez? Azkenean hor barren bada lehen gai bat, produktu bat, eta bai. Gunai duguna da, ba, zindak bazkatzen dugulikan produktu horrekin, ba, alik eta kalitate gehienekoa izatea produktua bera, ez? Hori da. Bai, porque proteina beti ezten dire ikusteko kalitatea, hori beharko zen kimikamente analizatu, eta zileten buruan bola kanpoan egonton duan, berda analizatu, orduan ikusten da, garbiki, zein den materia ona eta zein ez, bien produktu plastiko eta bien barnekoa, ez dela. Horretik, hau nizan dez, diferentziazioen tiki horik egiten duena du kalitate on bat izatea, bai. Produktuak. Bai. Azteko belarra moztu behar dere, momentu egokian, ez dena da. Abeltzen dinak badakite ez, tanekazeriek, bera profesionala dire, baina horra hasten da, ez? Momentu egokian moztetik eta bai. Pausu guztiak seguruak eman ez, ez? Bai. Albari meda bai, bat zuten pasatzen dena da, pues bai, ez dut denbora txarra eta txarra eta txarra, bizetik igual belarra sobera onditu da, ez dara. Beti ez dute lore atrein zin behar dela moztu, gero pixka sekatu idortu, eta gero albezin fite behar dela plastifikatu, bai? Atero toki egokian altxatu. Beti ez dut da, xutiko bedela altxatzea, zaten gatik aizia eta uria zailago da sartzea barrura. Bai? Bai. Bueno, lehen sektorean lan egiten ez dutenak, bat ipat herritar edo hiritarrak, askotan bastan bezala olako parajetara etortzen delikan, ikusten dituzte boloak hor pilaturik, eta batzutara, ba, batzuk beltzak, beste batzuk txuriak, beste batzuk berdeak, koloreak. Bai. Ze garrantzi du kolore bat edo beste, ez du garrantzirik edo estetiko gauza da. Bai, hau nahi zaldiz dire, esperientziak izen dituztenak bakoitzak ez dela. Batzuten pasatzen da, ez gauza larroa pasatzen dira, toki batzuten xoriak obeliak pikatzen dute, kolore batean eta bestean ez, eta bestean al revés, eta ordean pixkat zaila da, bakoitzak dut bere esperientziak. Printzipioz, denak ainona dire, momentu batez berdea zen pixkat delikatuago, porque bazituen materia prima batzuk pixket sensibliago ez dela, orduen degradatzen zen izago. Baina oraia lortu dute eta ez. Orduen merkena da beltza nola petrolotik heldu den, kolore beltza da merkena eta gero hortik egin zin, patzen duzu beste kolore bat, pixka garestitzen du. Gero baditu bere abantaiak, toki bero batean, beti beroa ez da konbeni. Toki batean intimatu ude guztien berroi grado, berreta bost grado, pues, obeda xuria, zeregatik xuriak egiten duena da, iduzkia repelitzen du ez dela. Orden hori erreixa da konprobatze, bat eman duzu bola bat, eskue bola bat beltza eta xurien, ikusi duzu bolza, bola beltza berotu dago eta xurie dago ese hotzako. Horten, dependitzen du pixka kilo. Jo hemen Tokioketan beltza ongi da eta merkena da eta, bueno, bakoitza bere gustora. Bai, bai. Gero plastiko, azkenan plastikoa dakigu bero, bueno, behin boloa ireki ondotikan, orden belar hori ja, aproveitzatzen dugulikan, plastikoa eratzen zaigu, ez? Badakigu plastikoak ere inguru giroaren txat zer nolako kaltea egiten duen, ez baldin badongi berziklatzen, ez? Bai, dudik gabe. Hemen momentuan duerretxik eta gobernuak retiratzen dute. Europa mailan ja badute urte batzuk, hemen Frantzian behirien, iparraldean eta Frantzian ere bai, kobratzen dutena, egun tarotean hogei euro tonelada reziklatzea, bai? Hemen beti edirezten martxuan, hemen usteko martxuan hasi behar ziren, usteko martxuan uste dut momenten ez dira hasiko. Horren, bola bakoitza suposatzen du, bortzegunoko zabaltasuneko batean, suposatzen diru laburo eta zazpiterrikoan igual 6 euro. Bai. Bai. Nio momentu ziduri du ez dira hasiko ina. Bai. Orduan ja, bueno, martxuan sartuak gaude, poliki-poliki ja hasiko da jendea mugitzen, jendeari zego gomendatzen dugu. Ja, badaki gutxo ebera urtero zenbat behar izaten duen, hasteko ja erosten, reservatzen, nola, zein izaten da prozedura? Bai, dudikabe baietz, dudikabe baietz, bueno, momentuen beti zerbizua ematen dugu albezin ongi, baina gu beti kezkatuk egoten gara, hemen ikusten dugu batzuten badi, oitamar pare, eta errepente igual irugunez, bun, denak aten dira ez dela. Orduen, obedute aurretik erostea, prestatzea, porque ni prestatzen dut, ez dela merkeagoango, bueno, diamantzekuten epe bat eskatzeko zen urtazkene nioleenago, geroztik goratuko zera, ez du galdin prezioek ere, nola baitu eskatoren dutik, honi baditu estokean, ez dela. Baina, bueno, nire ustea, zobe da, astirekin erostia, eta prestatu egotea, ez delako merkeago gango. Gaina, ze, bueno, gure zonalde honetako baserritarrak, zorionekoak, azkenean Arosberri bertan dugu, eskura dugu, eta zuek zarete, Euskal Herritik kanpo ere, Espainia mailan, ba, zuek zarete produktu hau eskaintzen duzuenak, ez, banatzen duzuenak, bertan izatea etxe ondoan, ba, bueno, zorionekoa da azkenean, ez? Bai, bueno, ez dugu gu bakarrik babetzen, hemen bat ditugu, bero, kooperatiba, ditugu toki profesionalak, beste talierretan, orden, horiek ere saltzen dute, horiek klientiak nahi duten tokien erosten dute, baina bai, beti gautxartzen dugu, silotit eskatzea, porque produktu oberena delakotz, bai. Bai, ba, ongi, Jesus, ba, zuek zarete, silotite markako plastikoak saltzeaz bakarri bizi, tresneri asko hau duzue, tresneri ona,
beharrezkoa dena gaur egunean ongi lan egiteko, ba, jarraituko dugu pixko bat solasean kubo eta markaren inguruan, eta ea, zer duzen. Ederki. Ba, esan bezala, Jesus, hementxo ikusten dugu aski dotore, laranja koloreaz apaindua, eta kubota. Kubota marka izena, geroz eta ezagunagoa dena Euskal Herri mailan ere, eta zuek ere, bueno, erabaki hori hartu zenuten, aurrera paus hori eman zenuten, eta ezakit bat ipat zeintzuk izan diren arrazoiak aldaketa hori egiteko edo kubotari olako konfiantza eskaintzeko. Bai, alde batetik, alde batetik mandakute zona handiago bat, bai, Euskal Herri mailan saltzen aldugu produktu hau, gama oso handia du, baditu txikitek handiagoak, handiak berriak editu batetzen gero eta gehiago, farikatzen, eta beste aldetik, ikusi du, kalidad aldetik, gure ustez, produktu bat oso hobia dela, bai, horren gatik ematen du fabrika berak 5 urte garantia, beste marka batek ere ematen ez duena. Bai. Garantzitsua da ez, guk azkenean gauza berri bat erosten dugu likan, konfiantza dugu marka edo produktu horretan, baina bazpare esaten dugu sortatzen bada duzen arrazoi normala ez dena, ba, badakigu enpresak erantzuten duela, ez? Eta 5 urte urte hau nizdira lanean harita. Bai, porque edo zingoz pasatzen da, autuetan, automarka benetan, tratoro benetan basten diren gauzek dire, benetan basten dire, eta 5 urte ematia, bezeroari erosten denari ematen dio garantia handi bat, zena tranquile gelditzen ardera. Bai. Egia esan ja haunitz naranja ikusten da ez, belagaietan, bueno, lanean, baserritarrei, eta hori seinale, ba, hasia direla animatzen, eta erosi duenak gustora dagoela ez? Bai, oso gustora dauzi, zeatik konsuma txikia dute, direzio oso handia dute, oso ongi bukatua dire, kubotak esperientzia handia badauka, obretan ere, makina reto toketan, baditu haunitz esperientzia, haunitz makin baditu, uste dut munduan motora farikatzen duen handiena dena. Eta ikusten dugu luzerat produktu hon badela eta futuro guretako dela. Bai, zuek etzarete Arozberri atzo sortutako enpresa, eta trasneri eta traktore eta unitz saldu dituzue beste marka batzuetan ere, baina zuek hor zaudete, ez bakarrik berria saltzeko, baiziketan leheno ere saldu zuen horikeri eta duzen hiri, moldaketak eta zerbitzu eskaintzeko, ez? Bai du, dikabe bai, ez, gure bezeroa eta nahi duen nahi, dendetuzten da kanpotik ere bai, konpontzera traktoriak, bat ditugu lehenoko markaenak eta beste markaenak ere, ekipo diagnosis egitekoak, garrikambio originalak, horrengatik bezeroak egon deitzen tranquil, zerbitzu bere emango digure eta guztu hondekin gainera, tozen bari medira, hori da bai. Torkizuna lehen sektorean egin nahi duenak, badaki, ez, gaur egunean teknologia, trasneria, profesionala behar dela, eta erabaki hori hartu behar da, bai edo bai, ongi pentsatuta, gauzak ongi aztertuta, eta diru irtera bat da, baina hor ere diru laguntzak izaten dire, ez pixua eta adi egon behar da ze diru laguntza diren, eta ba, aprobetsatu ez. Bai, beti ez dute ematen, bezeroan izuten diru laguntza dena, baizi, bueno, momentu bat zuten izaten dira, eta ongi izaten da aprobetsatzea, eta sumatzen dugu guk ere, denak ekipo bat dian gara, denak kate bada. Orduen klientia ongi behar medaie, negazio ongi behar medaie, gure ekekin batean ongi guazi. Ez behar medu sosek eta justu behar medaile, gure justuen gabiltze bai. Orduen hori berian, martxoan gara, martxoan lehenean gauz, eta apirinen artia bada denbora epia, nahi duenak subentzio batzuk eskatzeko. Pez ez du, klientek egin jakingo dutela, hori azten diotet bai. Orduen proformak aigara egiten, jendeak sartzen ditu, eta bueno. Torzen bada laguntza ongi etorri izan daiela. Bai, guzti hauetan Arozberrin lanean zaudetela, traktoretan adibidez, izugarrizko aldaketa izan dute, ez? Urte hauetan bereziki zer ikusi da aldatu dela bat ipat? Bai, elektronika sartu da gehiena, ez? Ni beti ezten dut, ez dute barkatiko behar bat, baina makina agrikolan dagoen mekaniko bat, normalki balio du, kamion bat, auto bat, edo zin konpontzeko eta alderantziz, ez dut uste kamion bateko eta makina agrikolan konpontzen badak jakingo dutela. Zeren gati? Bueno, porque aize velozide gehiago dituzte, aize elektronika gehiago, aize opzion gehiago dituzte, eta, bueno, autogen ez du konparatzeko ikere, zelata gero aparte dituen makinari giretik ondotik, denak badute bere teknologia ere, bai, desberdina. Bai, hori da, usten dutelikan dozen gauza moldatzeko Arozberrin, badakite hor barruan daudenak, bazkenean gauza zailak izaten direla, eta, bueno, zuek hortarok ezagutela, ez? Erronka baten aurrean, aurre egiteko eta erantzun bat emateko, ez? Bai, haun izan dira, ez dut, ze garesti den, hau, ze garesti den bai, baina ohartu behar da, nahi duzu puntio-puntioan egon, behar duzule izin ekipo diagnosisak, behar duzule beti licentzia bat zukurtero pagatu, kantia hundi bat, behar duzule beti kursuak egin, oso obligazioz behar duzu kursuak egin, egon bi personak aten dire, igual, 500 km, egitea kursua, aztea basatzen dute, eta dena kostatzen da, baina ez baduzu egiten, ez duzu gero konpontzen armakinariek, hori da. Bai,
prestatu behar da. Bai, Iruña herrian ere ikusentzuleak baditu eta bereiek ere ikusten dute, ez? Arre ondo hortan, Arozberriko banderatxoak, zuen pabeiona hor ere, eta nire baduzu zuen nekazari eta beltzainak, ba, fidelak direlak eta erantzuten dutenak, ez? Ezakit, behar bat beste perfil bateko nekazariak dira, baina Nafarrakoak, Euskal Herrikoak eta zuek ere deini zerbitzu eskaintzen dizu. Bai, dudik, abe, pixkanaka, kostatzen dara inbizia, baina ja, igara ezagutzen ematen, zerbitzu ematen, konfiantza ematen, eta gero eta nekazariak eta, bueno, agrikulturen ertzen bezala, tatura hundia dira, makina hundia dira, eta pixkanaka gara gero eta gehiago zazen, eta oso posi gaude, bai. Bai, hango lur saia, ba, bueno, diferentea dire, han ere iten dutena, biltzen duten ere askotan, bueno, zituak, zerealak, eta desberdina da, eta lan iteko beste modu bat ere, ez? Bai, dudik, bai, atzen, ez dire, igual, kontinua itzen urte guzian, itzen dire, epoka bat zuten, bai, ez dala. Eta gero, tratoriak, ez bai, egunetik, egun zaldiko tartian dira, ahondia dira, orden, terren ahondia dituzte, eta beste modu bat ere egiten dutela, bai. Bai, ba, badakizue, hemen, Arozberrin, adibidez, orain iruriten gaudela, eta, bueno, edozein zalantza, edozein duda izan ezkero, dozen galdera, ba, bertaratu ezkero, Jesus Urruti eta bere lankideak, aski gustora atendituko zaituzte, eta bitartean, ba, zuek, beti bat. Baserritarrak, segi lanean, ongi izate, eta espero dugu istanten, ba, bueno, gauzak obera joatea, ez? Ez da egoera erreza inorrentzat, baina lehen sektorean lan egiten duen antzat, ba, are gutxiago, eta, bueno, da berdan honartean lortzen den, buelta matea goerari. Bai, dudik, beharrezkoak dire, nekazariek egabe ez dugu jango, eta denen artean apoiatu berko ginuke, beren produktuak hon sumitzen, urbilekoak albarin meda, eta denak ekipo bat indezagon, bai. Ba, eskerrik asko, Jesus, ongi izan da beste bat arte. Nire eskertu behin, nahi duzen artea. Oraingo honetan, Miren Meokirekin gaude, badakizue bera Baztango udaleko hondakin teknikaria dugula, eta, bueno, Miren zu beti bezala zurean lanean, eta egia esan, ba, organikoa kudeatzeko, pixka bat, beste aurrera pausu bat eman duzuen, lehen ere bideratua zenuten, baina, bueno, beti ere etortzen den guztia ongi etorria, eta, bueno, zuk azalduko diguzu ekixo ezer, zer da egin duzuen oraingoan. Bai, ba, erran bezala, hori da, aukerak ematen segitu behar dugu, eta gure datuak hobetzen, eta gehien bat kontenedore berdera botatzen dugu nahi murrizten. Orduan zentzu hortan, organikoa bereizteko aukera berri bat, edo bueno, genuen aukeretako bat indartu dugu kasu honetan. Kompostaren aukerak hor segitzen du, jendeak bere etxean komposta egiten aldu, edo auzo kompostaguneak ere indarrean segitzen dute, eta kasu honetan egin duguna da, kontenedore marroi gehiago jarri. Orduan, Elizondon adibidez, herrigunean puntu guzietan izanen daia badago ja kontenedore marroia, kasu honetan, Elizondoko kasuan kontenedore erekia da, hau da, tapa txiki bat badu eta edonork erabiltzen aldu. Beti ere, bertara, gai organikoa bota behar da, baina bolsa etxien. Eta, Baztango bertze zenbait herritan ere, haunditu da edo ampliatu da kontenedore bidezko bilketa, kontenedoreak jarri dira, baina kasu hauetan giltzatuak daude. Bai, hori da, azkenean, bueno, egiten den guzti hori esan duten bezala ongi etorria, baina garrantzia eman bartzaio, ez? Askotan jendeak organik hori birziklatzea, ba, ez dio garrantzerik ematen, sartzen du betiko poltsan, eta azkenean beste gauza batzuk batera kontenedore berdera joaten da. Baina, bueno, konsientzia izan behar gara, konsientziatu behar gara, ez? Pixka bat, arrazoi asko direla, ingiru-giroa ere zaintzeko, eta, bueno, ba, beharrezkoa dugula, ez? Ongi egitea gauzak. Hoi da, orain dela urte batzuk arte, kontenedore berdea izan da organikoa eta gainerako handako kontenedorea, eta txip hori aldatu behar dugu, jendeak ulertu behar du organikoa ere frakzio birtziklagarri bat dela, eta berdetik atra behar dugula. Orduen, orain badago kontenedore marroian aukera, edo erran bezala bertze aukerak ere hor daude. Berdetik atera behar ditugu birtziklagarriak diren frakzio guzie. Osa, orduen, jendeari ikusarazi behar dioguna da, hoi, kolore desberdinetako kontenedoreak, gauza desberdinak biltzeko jarriak daudela, eta kontenedore berdera botatzen duguna nola edo ala murriztu behar dugula. Orduen, erran bezala, birtziklagarriak diren frakzio guziak organikoa barne, kontenedore berdetik atra behar ditugu. Eta hori dela eta eman dugu bertze aldaketa, egin dugu bertze aldaketa bat ere, eta kasu honetan da kontenedore berdeko ahoa txikitu indugu, murriztu indugu. Orduen, bueno, jendea ohartu dadin bolsa handi batekin eta birtziklagarriak diren frakzioekin etortzea, ba, ez dela posible, ez?
orde mugatu dugu berdea, erran bezala helburu horrekin. Berdera berez birziklagarriak ez direnak bakarrik joan behar dire, eta frakzioi oso oso txikia da, eta oso gauza puntualak dire, berez hau txiki batekin, eta noizean behin atratan nahikoa izan beharko genuke. Bai, zeintzu dire azkenean onurak organikoa ongi kudeatzeko edo ongi birziklatzeko? Ze onura ditu gizartearentzat eta ingurugorarentzat? Bueno, ba, onurak dire denak. Azkenean negutegi efektuko gasak zer suposatzen duten eta zer munduan zer pasatzen nahi den agerikoa da, eta organikoa bereizteak negutegi efektuko gasoien murrizketan laguntzen dute erabat. Laguntzen du baita ere organikoa birziklatzen baldin badugu, lurrera bueltatzen baldin badugu, lurraren kalitatea hobetzen laguntzen du, ba, desertifikazioa eta lurrakin ditugun arazoak saihesten laguntzen du. Era berean, erran bezala, karbono emisioak murrizten ditu. Lurperatu behar dugun frakzio ez birziklagarri hori murrizten du. Ordena, onurak erabatekoak dire eta gaur egun gauden egoeran egonta ez dugu bertze aukerarik. Bai. Orden, bai ala bai egin beharreko zerbaita. Bai, kontenedore arrunt berdera botatzen durikan pertsona batek boltsatxo bat pentsatu baldu bi aldiz, ez? Benetan hemen botatzenen izena onat bota berra dut edo dana birziklatzen alduen. Berez barko zen kontenedore berdetan. Ba, hori da, pixkat, jendearengan piztu nahi dugun, ez? Jendea jarri nahi izan dugu situazio hortan, hau txikiak jarri ditugunean, eta bere bolsa hundiakin etortzen den horrek pensatu behar du. Jo, ba, ez da sartzen, zergatik, ez? Zer egiten nahi naiz, edo ze... Berez, errefusan frakziora bota beharko genuke bakarrik izetxa pasatzean etxean biltzen duguna, aspiradora biltzen mani madugu, aspiradora poltsakin biltzen mani madugu, aspiradoran poltsa, noiz behinka hausten zaizkigun ba, plater hori, plater bat, kristalezko baso bat, ez beira ez den kristalezko baso bat, ez dakit hortzetako zepillo bat, beti ere organikoa ez balin bada, ez dakit gauza oso puntualak, metxero bat, gauza oso puntualak osagai desberdinez egina daudenak, edo berez birziklagarriak ez den frakzio, ez errautsa edo gizontako gauzek, orden erran bezala. Oso puntualak dire gauzek, baldin eta xatarrak ez baditugu etxean. Adineko jendea balima dugu edo aurra balima ditugu, xatarrak bai eta sanitarioak ere errefuxan kontenedorera joan behar dire, eta kasu hortan bai sortzen dela kantidadea eta maiz atrabarreko zerbait, baina horrez gain, ez badugu, gure etxean aur txikiak ez balima daude edo adineko jenderik ez badugu, berez errefuxa atrabarko genuke jabetean behin eta bolsa txiki bat. Bai. Bai, hemendikan ere pixka bat, bueno, deialdi bat egin, ez? Azkenan ebaztanen badakigu landatxeak haunitz badirela, eta sortatu izan du da beste eskualde batzuetan ere kontenedore berdearen ahoa, itxi dutelikan, txikitu dutelikan, ba, landatxeetera etortzen den jendeak, azkenean boltsa betetzen du, ez du berziklatzen, eta gauza okartzeko oraindikan, nola otekan ez den sartzen zarete dute, karrikan lurran utzi. Gero, katuak, zakurrak etortzen dire, eta dana zabaltzen da, ba, bueno, karriketan zehar. Ez pixka bat, ez da guk eguneroko itxura horiek ere mantentu behar ditugu, ez joaten garen lekuetara ere, ez? Eta hori gertatzen alda, hau txikitzen bada, eta jendeak ez baldin badu lekuri sartzeko, ba, batzuk bereziki kanpotarak lurrean ustea, ez? Pixka bat, etxe landa etxen nagusiri ere, ba, bueno, pixka bat, komentatu ez, kontzientziatzeko jendea, bertan informazioa jartzeko eta birziklatzeko ez, bertaratzen den jendea. Bai, bueno, nik ez nuke erranen, ez dakit, landetxeetako badugu ohitura handia ere kanpokoei errua botatzeko, eta ez dut uste ere landetxeak direnik hemen gaizki egiten duten, ez bakarrak, ez egiten dutenak ere. Gu landetxekin ja, badaramatzago urte desente lanean, eta landetxea unitzek eskaintzen dute ja ondakina bereizteko aukera, haunitzek badute beren konpostagailua, folleto berezi batzuk ere egin genituen turismo jasangarria bultzatuz eta landetxetan badute aukera informatzek, bezeroi informatzeko non bota behar duten eta nola bota behar duten zaborra. Orduan zentzu hortan, guk bereziki ez dugu holako kalterik sumatu landetxen aferakin. Bertakoak gara nik uste dut ongi egin behar dugunak, eta landetxeetakoa edo turismoarena ba, puntuala izanen da, eta bai egia da oporretan joaten garenean, hau nintzen atzentzen zaigula egunerok hori, eta burutan izan behar dugula. Baina bertakoak gara ongi egin behar dugunak, eta gure ingurua, gure baiara babestu behar dugunak, eta gure gain dago erantzunkizun hori. Bai. Bai. Eta inguru giroa besteko, ez da aski gure herrian ez, joaten garen lekuetan joan da ere, ba, inguru giroa hor dago ere. Bukatzen joateko pixko bat traste handiak ez, jendeak
berziklatzen du, bueno, plastikoa bere kontenedorera, kristalak, olio zikinak, pixko bat dana joaten da, eta bapaten izten da etxean, garbiketa bat egiten dula, eta traste zara handi batzuk dituela. Nora deitu behar da, nola kudatzen da? Bai, traste handien bilketarako badugu bilketa, oza, traste handietarako badugu bilketa berezi bat, telefonoz deitu behar da, atezateko bilketa bat da, telefonoz deitu behar da, zerrendatzen da zer den bildu beharrekoa, eta pasatzen dira eske. Enpresa berri bat sartuko da orai lanean, espero dugu, bueno, maiztasunak handituko ditugu, eta espero dugu zerbitzu honek hobe funtzionatuko dula, baina jendeak ere errespetatu behar du, telefonoz deitu behar du, eskaera egin behar du, traste handia biltzeko, ez dira inoiz ere kontenedore puntuetara atrabear, eta ere erran nahiko nuke, udalak eskaintzen duen traste handien bilketa zerbitzua dela etxe batetik normalean atratzen aldiren traste handi horiek biltzeko. Hau da, izaten alda, mueble bat, sofa bat, frigorifiko bat, edo eta pilatzen alditugu bizpairu gauz, edo bospasei gauz, eta horiek. Baina traste handien bilketaz dago bideratua norbaitek bere baserria, bere etxea ustu nahi badu usketa horretarako. Orden, gertatzen zaiguna da, jendeak deitzen du eta nahi izaten du iaia kamioia beretako. Orden, zerbitzua ez dago hortara bideratua, ez ditugu desalojoak egiten, zerbitzu hoi espreski behar duenak, ba, berak kontratatu beharko lukela uste dugu, eta hau da herritar guztiei eman behar emateko zerbitzu bat. Orduen, erran bezala bideratua dago hoi puntualki etxe batetik atratzen diren traste handien bilketara. Orduen, jendeari ere erran nahiko nioke, ba, kasu pixkat emateko hortara bideratua dagola, eta denak errespetatzen baldin badugu bilketa zerbitzuak ongi funtzionatzen aldula eta saihesten alditugula traste handi guzti horiek gure karriketan eta gure kontenedore puntuetan. Bai. Ba, garbi geratzen da miren zalpen guzti hauek eta bueno, jendea badakigu azkenean guztion ardura dela, norberak gauzak ongi egin behar ditu, guztion artean dana zaintzeko eta ongi egiteko. Ba, eskerrik asko miren da beste bat arte. Esker mila zuei. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei laguntza bera ematea. Kaiku kilometro 0, ekoizpen arduratsuko esnea. Sindikatuaren atalean gaude oraingoan eta gurekin Enba sindikatuko idazkaria den Xabier Iraolarekin gaude. Eta bueno, Xabier, hortxe zaitugu burubelarri lanean, ez? Gipuzkoa aldean. Eta bueno, pixka bat ja martxoan sartu berri gara. Eta ez dakit, pixka bat Enba sindikatutik ze aipatzen alduzuen, nola doa urtea, ja denbora udo pasatzen da eta ja martxoan izaki nola hasi duzu urtea eta batik bat nekazari eta abeltzainak. Bueno, urtea eta aurreko urtea, 2021 eta hori, ba, bueno, nolabait baldintzatuta dago ekoizpen kostuen igoera gatik, ez? Igoera horrek erabat baldintzatzen du azpisektore guztien errentagarritasuna, ez? Ze azken, ja ez da bakarrik pentsue eta beste forrajeak eta hori dena, baizik eta baratzagileentzako ere ba, ongarriak eta beste plastikoa, argindarra, negutegietarako argindarra, jezteko makineren argindarra, kalefaziorako, ez? Orduan, hainbat momentu horretan input guztik daude erabat erotuta, eta arauez kanpo eta nolabait erabat itxotzen jendea. Batzuk erresago dute nolabait hori igoera hori reperkutitzea kontsumitzaileari edo bigarren urrengo katebegiari, ez? Baina beste batzuk ez. Eta orduan hor dago desfase hori nola lortu zure ikiomena hori edo zure kostuak edo hori nolabait nola trasladatu urrengoari. Kasu batutan esaten den bezala da kooperatiba batei edo industria batei edo denda batei eta beste kasu batutan da zuzenen kontsumitzaileri, ez? Hori da guain dakeun erronkarik nagusina. Eta horretarako, mahai gainean dakeu elikagaien katearen legea erreformatu berria edo, ez? Oraintxe berriztatu da eta horrek ze tekine emango diun, ez? Ze lorpenak atera ditzazkeun hortik. Eta hori da pixa bat
gure erronka nagusi hori. Bai. Beste gauza azkenean, bueno, epean egoera luzatzen dela, ez? Gauza behin garestitu ezkero zaila da merketzea eta bueno, pixo bat ekoizpen kostuen edo inputen etorkizune aurrea begirare oso beltza da. Ze azkenen hor ez da bakarrik merkatue konsumoa hilo indala, baizik eta espektatibak eta espekulazioa hori da nolabait erotu arazten duna dana, ez? Merkatu osoa. Ze hemen danak esaten nahi geha, ba, 2030-en edo 2040-en ba, populazio, munduko populazioa ezakitzen bat hiloko dala, ezakitzen bat milaka milioi igoko dala, eta horrek ba, elikagai gehiago beharko ituela, eta espektatiba horren arira, ba, bueno, ba, beste orain arte, beste burtsa batzutan edo beste atal batzutan lortzen zuten etekina edo diru hori inbertsio fondoak orain elikagaietan sartzen nahi. Eta horrek, ba, bueno, ba, beraientzako onura bat izan daiteke, baino benetan inputoiek behar ditugun jendentzako ba, izugarrizko alukeri da. Bai, bueno, hor badira azpi sektore ezberdinak, esan duzun bezala danari ez die berdin eragiten, adibidez, ba, bueno, hartzaiak, gasnatik edutenak, gasna ekoizten dutenak, salmenta demagun zuzen egiten dutenak, ba hoiek adibidez, ba hobekio dire, ez? Bai, ez azkenen hoiek erresago dute esan den bezala trasladatzea kontsumitzaileri. Baina bueno, hori teorian horrela da, ze frenten daukezuna kontsumitzaileen parte bat, ba bueno, sensiblea da eta baloratzen du bertako elikagaiak eta jatorriz izendapenako edo hori dielako eta hori da, baina beste askok ez. Bai. Eta ordun segun eta zenbateko ekoizpena daukezun, ba, batzuk baloratuko ditu eta beste batzuk nekez. Eta hartzaileen artean ere, gaztandegi industrialetara bere esnea entregatzen dutenak, horiek komeritan da ditzen. Bai. Ze azkenen horiek ere, ba, momentu honetan, guk orain dela gutxi biligea gaztandegi horiekin ditzen, eta hartzaileari ba, input guztik kontutan hartuta, 10% hilo zaie, eta esnea 2%. Bai. Ez? Eta gau, behaiek esaten dute, ezin dugu gehiago ordaindu. Ezin dugu gehiago ordaindu, ezin dugu, ze azkenen argindarra, fabrikako argindarra hilo intzaiu, etiketako gaztuk hilo intzaizkiu plastikoa eta horiena. Eta zaten, bai, hori danak, eta gasoie, eta ez? Bai. Hori, hilo zaie eta ordaindu egiten dute. Bai. Baina hartzaileari hilo egiten zaio 10% eta 10% bakarrik ordaintzen. Bai. Eta orduan, hor dau. Bai, bai. Baserri bakoitza, familia bakoitza, kasuistika bakoitza mundua da. Bai, bai, zorionez, zorionez, porque bestela danak berdin ingo bagenu izugarrizko. Bai. Pixko bat, bueno, beste albiste ona edo alde ona, ba, urtean zorionez ez, txotx demoraldia, ba, modu batera hasi zen, eta badirudia normalitate erlatibo batera bueltatzen ari garela, eta sagardogileak, bai. Sagardotegiak, ba, bueno, zorionekoak momentuan. Bai, kontutan eduki behar dugu, sagardo tegi askorentzat txotx kanpaina, hau da jatetxea, dala etekin gehien erakartzen diena, ez? Ekartzen diena. Eta orduan, botila utxetik oso sagardo tegi gutxi daude, ez? Eta orduan, botilarekin gehien bat lan egiten dutenak, ba horiek ba, distribuzioarekin lan egiten dute, dendekin, ostalaritzarekin, eta hori dena, ez? Baina, txotxa kanpaina egiten dutenak, horiek bere etxeko jatetxen egiten dute lan batez ere, ez? Eta horiek die, ba, pixka bat, momentu honetan arnasaldi bat hartuko dutena, ez? Bai. Jasoko dutena, ba, azkenen, ba, bueno, ba, botellak ematen ez dienak, maiek ematen dilako. Bai. Eta bueno, gero garbi dagoena da, ez, gaur egungo nekazari eta biltzainak izugarri profesionala direla, garbi dutela, ez, hildotik lan egin, kalitatea, bueno, zirkuitu laburra, eta bueno, ezin zaie deus kontra beraien man, ez, esan. Azkenean, bere esku dagoena ongi betetzen dute, bai, eta pixot impotentzia da realitatea, ez. Bai, egia da, bai, esaten dugunean, zirkuito laburrak eta hori dena, hori da ideala, danak bai, nahiko bai. Genuke gutxi produzitu, etxe bertatik bai. Saldu eta aldan prezio hobenak, baina hori ez da realitatea. Realitatea da etxea gero eta jende gutxiko etortzen dela erostea
gero eta lehiakor reagok izan behar dugula, ze azkenen merkatuen ere lehiakide gehiago daudelako, bai bertako eta bai kanpoko, kanpoko ere moitu egiten die, eta sagardoa beti kanpotik bator, baino gazta ere bai, haragi ere bai, eta orduan lehiakide gehiago dituzun horren moitu barakezu, eta distribuzioak eta dendatan ere egon berrakezu. Eta orduan, ba bueno, bakoitzek ikusi behar du, betik esaten duena, ez dago irtenbide bat edo planteamendu bat baserri guztietarako baliko duna. Batzuk ikusi, da bakoitzek ikusi behar du, zenbat lurre dauken, ze ezaugarri dituen lurre horrek, eta gero baita ere, etxen ere, eskulan aldetik ze panorama dauken. Ez? Batzu badaude, bakar-bakarri daudenak, eta erabat mugatuta daude, bere ekoizpenen edo hori, eta beste batzu, ba, jendea dute etxen, eta pres daudenak lan egiteko, eta lurre gutxi dute, eta orduan zerbait intensiboa jo behar dute, eta beste batzuk azalera handia dute, eta jendea dute, eta orduan, ba, bueno, horiek nola baiteko planteamendu estensibo bat. Eta merkaturatzerako, neberrin, gertukoa, kontsumo taldeak, baino dendak, distribuzioa, orduan, bakoitzek ikusi behar du, zein dan egokien, ez? Planteamendu egokiena bere errealitaterako. Eta, bueno, ja, bukatzeko, Xabier, ez egit, mezu itxaropentsu bat, ez esaten aldugu bai, bueno, bai nekazera biltzaiei, bai konsumitzaiei. Hombre, nik uste, egoera delikatua izan arren edori, iruitzaio azkeneko pandemiaren ondorio zitoriena, jendeak balioan jarri dula elikadura, ez? Eta nik uste gehiago apreziatzen dela bertakoa, bertakotasuna. Ez? Horrei helduta, ez? Ba, gure irtenbidea hortik egon daiteke, baina claro, behar deu kontsumitzailearen konplizitatea. Hitzetatik ekintzetara eta karterai heltzen dienen horre ere nolabait hitzez esaten duten bertakotasunaren aldeko eta kalitatearen aldeko apustu hori, ba erosketak egiterakoan ere hori gauzatzea eta alde horretik ba itxaropentsu izateko moduko gea. Ba horrela, Xabier, garbi geratu da, zuen ikuspegia, ikuspegi interesgarria, eta bueno, espero dugu gauzako bera joatea, denok denon beharra bai dugu. Bai, bai. Ba, eskerrik asko eta beste bat arte. Eskerrik asko, zuri. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak eman zuen arretagatik agurtzen gara. Ongi segi. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro 0, ekoizpen arduratsuko esnea.